Zaborretara botatzera joan zara, baina gorde egin duzu azkenean. Apirilaren 14 zen, gau euritsuta iluna, istripu batek gure semea ondotik kendu ziguna, eta geroztik negar hotsadet, eguneroko jarduna, madarikatuz jokin bidetik, atera zuen laguna, naizta askori gertatu zaion, guri gertatu zaiguna, minez sofatik altxatu gabe, igarotzen dut eguna. Minez sofatik altxatu gabe, igarotzen dut eguna. Sofak irentsi ninduenetik, pasada nahiko denbora, eta geroztik galduak ditut 16 kilotik gora, naiz eta nere malko artean ni ez nagoen gustora, kanpora irten nahi dut hemendik, kanpora bai baina nora. Ta ohartu naiz inola ere, enaiz helduko inora, lehenengo urratsa egin ezean nere minetik kanpora. Lehenengo urratsa egin ezean nere minetik kanpora. Erabakidet
hartu behar dut, erosi nion maleta, ta ipini dut haren arropaz, ta oroitzapenez beteta. Edukiontzira heldu naiz eta laster galdu dut oreka. Begiak malkoz ipini diot maleta horri arreta. Etxera itzuli ta utzi dut berriz armarioan gordeta, ahaztu gabe aurrera egiten ikasi behar dut eta. Ahaztu gabe aurrera egiten ikasi behar dut eta.